Xabier Baialabak bebi ikasterorako egindako aurkezpena da. Karlistadatik buelta, 1874an harrapaturik. Institutotik bueltaka, beste bi lagunekin batera, inoiz zabalik ez dagoen gela batean sartu zarte. Jakin gabe, mekanismo bat aktibatu duzue eta denbora makina bat martxan jarri da. Berehala, Bilbon agertu zarete, baina 1874garren urtean. Liberalak ospatzen ari dira karlisten setioa apurtu dutela eta hiria ja ez dagoela isolatuta. Halere, karlista batzuk harrapatu zaituztete eta haiekin Lizarrara eraman zaituztete. Kalabozo batean sartuta, ez dakiten nortzu zareten eta zergatik dituzuen janzkera arraro horiek. Hurrengo 45 minututan Lizarratik eskapatzeko eta berriro ere Bilbora itzultzeko erronka batzuk gainditu beharko dituzue. Horrela, gaur egunerako buelta egin ahal izango duzue. Ekin lanari eta animo!